Azken estena orain bukatu behar da. Testurik gabe gubiruro kaleratuak. Isla dezagun errealitatea. Zidezagun gure arteko ez da baita. Ez nago dos, estra urtarrena ideia bikaina da. Hau ongi egin behar dugu. Historiara lotu beharra dukagu. Soilik utzi niri. Ja bederatzirun eta hogeita bat. Amasei, zein da bat. Zazpi. Istorrutarrak egon ziren planetan. Berriz eixo. Egan zerutin benetan, omni batetan iritsi zirenak. Inbaditzea gure planeta haien lana. Inbaditzea. Konpondu. Babestea. Babestea. Ezagutzea gure planeta haien lana. Zaba batean, egun batean, zuntzitu zuten herria. Eta lutarrak onkabotatzen gernikan. Eta gernikarrak altzelen batez korrikan. Horrela bukatuko da musikala. Zer izara? Ez ditu zer txerakeriak iago jasen Mikelek arrazia dauka. Izera dotu beharra daukagu. Ze aspergarria. Entzun arretaz nire proposamena. Ez nahi zolo zen presiopean. Ideia bat dut nire buru barnean. Bota? Baina ez dakit nola eman bukaera. Ui, ze ideia. Inspirazioa etortzen bazait zure ideia pikutara. Zure hautik gazteria bota duzu. Nire ideia hautu beharko dugu. Mugi zaitez eta txorakeriak utzien. Injustizia. Hori da! Ixo! Zure lagunak lasai gaitezen entzun. Goia liburu montaña zer dugu. Germaniarrak egan, italiarrak ere, hau hondamendia. Jartzazu gidoian. Banolak beraz, kanpotare laguntza zeruan. Idatzi ongi. Memoria historiko, gernikarre memoria. Deia hori ez dago argi. Hey, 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 hey! Zure hautik gaztakeria bota duzu. Gidoia osorik jugatu behar dugu. Mugi zaitez eta txorakeriak